zatoz pozik zeuekin egoteko prest. Gabon, Antxon? Gabon, Iazki. Gustara? Oso. Azteko prest? Bai. Baten bat behar dugu. Gure lehiakideak! Beben kezan dugu lehiakideak euren leku hartzen, batera egoteko gogoz gatozela, naroa, aiara, beste plano berik ez daukagu, batera egotie baino momentuz. Horia. Bueno, neskak 3. saioa, dagoeneko, naroa azpeititik, aiara bilegonatik, naroa, gelakide, Bai, lagun, baita. zer ikasten? Eraikuntza proiektuak. Zemuz doa, aiara? Ondo, Ondo. urte bete pasadeu, aseke. Eta zema falta? Bat. Ah, bueno, ondo, orduan erdizen. Bai. Ederto, miluzerako gaur, ze intentzio? Ze proiektu? Botea amatea. Oso ondo, Oso indartzu datoz, neskak okietorri. Olatz, iruri! Bestadetik, bigarrenez gurean, lehenbiziko saioan lan oso fina eginda, lehenbiziko dirutxoa ere eskuratuta, 200 euro baituzu, Bai, ondo. Pozik ez da? Bai. Momentuz, diruarekin ze proiektu ze amets? Ba, gauza larrei, hain diru gitxireko igual. Ja. Orduan asmoa da dirua pilatzen jarraitzea. Claro, hori. Ia bat sorteri daukagu. Eskerrik asko. Iruñetik ukurre bikote berria, ze moduz? Ondo, ikargarazi? Ongi. Bikote. Bikote? Bai. Bikote? Bikote. Dauzkagu 12 urte, batean. Ikerre euskaltegian irakasle? Bai, Arturo Kampion euskaltegian. Zemuz doa? Oso ongi. Oso ondo. Garazi zeu irakasle? Irakasle, ikastetxe batean, bigarren hezkuntzan, nerabekin. Bi alabatxu etxien, seguru miluze ikusten? Bai. Nortzuk neurek? Irrikitan daude, telebistan ikusteko. Seguru baietz? Bai. Intza eta xuar. Horra imar da. Eta zakuan badakizu hemen dirutza daukagula, asmoa eta amets indartxu eginda, zertarako erabiliko genuke? Zakuara emanez gero, ezakit gastu asko ditugu. Umea gutzita martxa, imaginatu. Hori, Furgoneta bat adibidez, eta dana bertara sartu eta bide mundua ikusi eta horrelako gauzek. Furgoneta ordaintzeko daukagu, bai. Oso ondo, furgoneta ordaindu orduen. Ederto, ongetorri bikote sortzen. Etariko da baten etxean, furgoneta bat, nola. Ba, Erne, ze gaur, zakuan jokoan ditugu, 20.800 euro! Furgonetak? Gure publiko zoratu! Gure publikoa. Euskara Aventura eta Bertxo udalekuetako lagunak, behar dituela! Da gero esan didate, estra batzuk bai. Extra batzuk ere bai? Estra batzuk bai. Begirabeak, akaso? Bai, maitasun askorekin datozenak miluzera eta begirale lanetan datozenak. Ondo, arrastaz-arrastaziko gara gure lehenengo proba azteko. Badakizu hemen arrasta batzuk agertuko die, eta gordeta daukagun kontzeptua zein den, asmatu beharko duzu, Aro, aiara, lehenbiziko nazan duzero zema puntu? 100. Oso ondo, hortik aurrera, 10 gutxiago, arrasta bagoitzako. Hasiko gara, lehenengo taula. Arrastoa, astuna naizela, esan nahi didate. Sakue. Zakua. Hola, Tziruri. Arria. Arria. Ezta? Iker Garazi. Burnia. Burnia. Bueno, ezkaituzte aipatu eskerrak. Bigarren arrastoa, toki askotan debekatuta dut. Sarrera. Butano, ez da izango ez. Tipiko... Butanue. Butanoa. Hola, Tziruri. Berune. Berune. Iker Garazi. Txakurra. Txakurra. Ezkaituzte aipatu eskerrak. Obrak non, nian. Zementue. Ezta. Hola, Tziruri. Porlana. Orlana. Iker Garazi. Garabia. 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 Ari gara gerturatzen dena den, Azterketa gaindituta ze ematen dute. Naro, aiara. Hormigoie. Berriro. Hola, Tziruri. Inglesa. Iker Garazi. Ideik ez. Paso. Bai, Paso. Ez da zuten ingelesak ateak irekitzen zituela, orain itxi ere bai, orduan. Beste arrasto bat. Bosgarrena, filmetako trailerra ez dut aide. Abea. Abea. Hola, Tziruri. Kamioie. Kamioia. Bai. Ondo.
Karneta, ze karneta. Ondo, 60 puntu zuentzat. Oso ondo. Hola Txiruri, eta bigarren taulare zeuek abiatuko duzuen, eta lehenengo arrastoak dio, Florentzian jaio nintzen. Da Vinci. Da Vinci. Iker Garazi. Ui, Dante. Dante. Ahí zen. Naroa, Aiara. Michelangelo. Ondo dabiltz. Izenak Danak behintzat. kometen antzera izatxa eduki dezaket. Arrasto hona da, Hola, Txiruri. Pasakio. Ez dakigu zer esan, Iker Garazi. Boidik ez. Pegaso. Pegaso. Ota. Naroa, Aiara. Paso. Pegaso eta paso. Hirugarren arrastoak dio, eseri aurrean eta hitz egin dezagun. Hola, Txiruri. Guaze horpegiak, Paso. Ez dakigu. Un arrasto poetikoa izan daiteke hau, Iker Garazi. Egit oso galduta nabe. Iek ez paso. Ez dugu zer zango, Naroa, Aiara? Paso. Bale, beste bat. Zuria eta beltza daramatzat beti oso arrastona. Olatz, Iruri. Erantzun bat, bikote? Paso. Ez dakigu. Iker Garazi. Apaiza. Paiza, kontuz. Naroa, Aiara? Zatxa dauka, kontuz. Bezan. Monja. Zatxa dauka, kontuz. Izan dezake. Barkatu. Izan dezake. Urrengo arrastoa, 3 pedal ditut oso ondo, eta ez naiz bizikleta oso arrastona. 3 pedal. Ja, ba. Hola, Txiruri. Horrekin. Izatxa, zuri beltza. Ba, sin... Trisiklo bat, eske, paso. Iker Garazi. Kotxea. Kotxea. Paso. Naroa, Aiara, ez dugu ezer esango. Venga, beste arrasto bat, eta honela dio. Lastanduz gero, musika aterako da. Ja, ba. Musika. Pianoa. Pianoak. Ja, ba. Bai! 50 puntu, bikote. Batzuk poetikoa dira, Izatxea du, pianoak batzutan. Bueno, iritsi gara. Ezagun. Iritsi gara, puntu batzu banatu ditugu, eta orain Iker Garazi ezagunetik abiatuta 3. erronda, eta lehenengo arrastoa. Ez naiz oso maitatua sentitzen. Ez dakit. Politikaria. Upa, kritika soziala. Naroa, Aiara. Marrazoa. Marrazoa. Hola, Txiruri. Euria. Euria. Bueno, erantzun honak. Asteroide batek nire izena dauka. Iker Garazi. Paso. Naroa, Aiara. Paso. Plutón. Ah, bueno. Da igual. Ez da zuzena, hola, Txiruri. Sua. Sua. Urrengoa. Greziarren ustez, harri bihurtuko zaitut. Medusa. Medusa? Marmoka? Bai! Laurogei puntu, bikote. Erreferentzia oso onak hor, Oso ondo! Itxasoan jolastu zetorren Bai, gero, horixe. aire portu aldarrak eta bar, eta bar. Ondo. Eta bar. Naroa, Aiara behar genituzke horrela puntutxo batzuk. Horretarako orain, initzioak jarriko zaituztegu. Bakizue, bikoteka horrela elkarrekin naztutariko garela. Beraz, Naroa, Aiara hartu zuek lekua, hola Txiruri. Bestaldean, 3 kontzertu, eta bakizue, denak asmatuz gero, mesedea 2 taldeentzat. Ia ba, demora. Itxatu ondo. Eta hasi lanean. Garbitzaia. Garbitu. Jan. Barazkiak. Ados? Sue. Bero, Barazkiak. Bai. Janaria. Barazkiak eta? Purie. Barazki purie. Bai. Barazki krema oso ondo. Bigarrena. Laukia. Karratu, Maletie.
Mailua. Bero. Instrumentuen kaja. Bai, ondo. oso ondo. Hirugarrena bikotean. Azterketa. Eskola. Bai, oso ondo. Garri. Hau da, hau. Bieta! Talde lana benetako eta euren artien konexioak sortuta ja. Neskak bika, 60 puntu bitaldentzat, hau pasuek. Ondo. Pista gatozen oso ondo, hola ziruritea pistak ematen orain zer moduz. Imintzio kazuek, Iker Garazi, hartu beste aldean lekua. Beste ingo benu. Zora, harri noski. Ja ba, demora. Hiru kontzeptuak. Hasi lanean. Janaria. Txapela. Bai, ondo. Sukaldaria. Txefa. Nazkagarria. Lotu kontzeptuak. Janaria, txapela, txapelduna. Bai, zer da? Txapelin, izar, janaria, txapelketa. Gitar. Pena, bigarrena. Hemen? Munduan. Euskal Herrian? Herrian. Europan. Espainian? Ondo? Bean, Andaluzia? Oso ondo. Bien artean. Hirugarrena. Lo? Logoea. Maindirea? Maindireak. Oso ondo. Maindirea, garbitu, oea Maindirea, garbitu. Jaso, tolestu. Bai. Maindireak tolestu. Tolestu, eta? Eta lehizma. Janaria, Ja, bestea? Janariak, txapela buruan, gitarra, Gitarrarekin, sukaldari bat. Zer da hori? Enorta. Italianoa. Epitz. Bai! Taco mexikarra. Bai, Italiara heldu gara, Mexikora heldu nahi genuen. Ciadelita se fuera con otro. Bueno, bi, ondo, bi, 40, hau gazuek, bale. Asko gustatzen, initzioka, izarak tolestea, bien artean hola egin duten, lana ere ala egin behar denean. Azizara bakarrik noizbait, izarak tolesten? Askotan, bai, asko sobeto, tente bin artien. Hoi kontua binak hobeto, Iker Garazi. Zuek mintzioka orain, Naroa Aiara, hartu lekoa bestaldean, eta ea, hirugarren txandak, ze fruitu ematen dituen, bizkor, ea ba, demora. Ondo, pentsatu, eta hasi. Eskiatu, alpino, eskia, zapata, bota, eskiatzeko Patinek, bota. Bai, Eskeita, ondori zineten, Patinek, golfa, Zer da hori? Eskonduena zer da? pala, raketa. Bai, beraz? Raketa, Urrengo kontzeptua. hanketako raketa. Janaria, borobile, Bai, zer da? donutze, Donetea. Ez? Roskilla. Bai. Roskilla banatu. Saldu. Saluzkila salea. Salda. Saltzaia. Bai. Hirugarrena. Igeriket, lagundu. Sokorrista. Bai, soroslea. Sorosle- Eta lehenbiziko berriro. Raketa. Hanketako raketa. Neguko Mendin raketa. ibiltzeko raketak, lurretan ibiltzeko eski- Bai, oso ondo. Bai. Oso ondo, hori bai. Elurretako raketak. Iritsi gara, kostata baina iritsi gara, eta beste hiru asmatu eta beste 60 puntu hau pasuek. Ikain. Eroglifiko txandora. Prest zauz? Ni dauka txartela, baina saiatuko naiz begiratu gabe. Begiratu barik. Begiratu da badakit. Naroa Aiara bai ez da? Erakustu aldia moteko prest ez da? Saiatuko gara. Venga, badator lehenengoa denpara. Freskoa da. Arratoia. Ez? Xagua. Xagua. Xigua. Sugea? Ez. Ondo zabiltzien? Zer da freskoa? Sagua bai, eragiketegin? Zer ikusten genuen? Bisagua. Aldatuta bisigua. Bisagu. Bai. Hola, zaitezten nik ere. Ez dut asmatu. Egia esan. Bisigua fresko. Bigarren eroglifiko be fresko denpora. Oso urrun dago. Japonia. Ez? Doraemon, Dora, mundiala. Mon futbolia. Monia eta Mongolia. Mongolia. Bai. Doraemon. Rontonkon Doraemon. Dora kenduta
Dora E kenduta, Mon eta Gol, ia, Mongolia, oso urruti. Aroa, nik ere inarra egin dute, esango du ba, Oso ondo. Mon futbolia eta kontuak. 50 puntu, bikote, mundial! Hola, zete iruriren txanda, zuen bi eroglifikoak ere fresko-fresko datoz. Lehenengoa, hausia denpora. Moztu egin diote. Bustana. Bustana, bai. Wow. Irakurtzen hasten gara goitik gara. B, usta, ikusten genuen, eta sodioaren zeinua, na. Bustana. Bizukaldari hemen, baraterekin ozura. Ondo. Kla. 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 Kla, kla. Kla, kla. Klikla, nahi duzuna. Bigarren eroglifikoa denpora. Zarregia bada, ez erabili. Zartagina. Aupa! Zearin! No zart, ikusten genuen morik ezken nuen behar, zart eta agina, zartagina. Oso ondo? Ere zukaldariak, zartagina. Horrela, bai, 1 puntu, bikote! Zartaginaren txistea noizko? Aurrerago. Kontatuko dugu. Aurrerago. Halako batean, publikoa ez dago presto oraindik. Ez dago preston dino? Ez dago nuke. Bueno, laster, zartaginaren txistea. Orain, beste bi eroglifiko, ikerreta garazirentzat. Ondo? Ongi. Horrematzeko prest? Bai. Haupa bikote, lehenengoa, denpora. Noren txanda den erabakitzeko? Nor da? Dodoka Nor da hori? Madonna. Bai, Dona, katona. oso ondo. Oso ondo. Nor da Madonna? Madonna, Marikez, Dona, Ka eta tona. Oso ondo, 1000 kilo, tona bat. Oso ondo. Dona Madonna, esan nahi tona. atorri zaigu, hortik gaudelakoa. Bigarren eroglifikoa, guazen denpora. Ikusi aldituzu hor. Gupin, Pingüinoak. pingüinoak. Oso ondo. Pero, hau. Ping, gu, eta oak, pingüinoak. Oso ondo, haupazuek. Zora, garri, orain etorri zait, izan daitekela, dona, katona, zutondoan Madonna. Ah? 1 puntu! Que Madonna ere amontzen ari da, bizanaga. Bada, guztiz. Bai, ez da? Bai. Guztiz. Bai, Ez dakit guztiz. Madonna izan den sekula BBK Live jaialdian. Ez. Bilbao BBK Live Ez. jaialdian. Aurten ere udan ospatu da. Jaialdi emankorra, besteak beste, zazpikiei dagokien, ez? Bai, Eski, bai. Bi topatu baititugu Bi bertan. bakarrik, zorionak. Bueno, bi ekarri ditugu. Hortik aurrerakoak ere izango ziren, baina lehenbizikoa, hemen kartelean ikusiko duguna, hartu eskumuturra zion kartel bat. Hartu eskumuturra, eskumuturrekoa hartzeko adierazi nahi zuten, eskumuturra normalean musika jaialdi batera, balin badaukazu, eramaten duzu. Ez du inork eskumuturrik aztu. Eta bestea, igotzeko autobusei eta dagokien kartela, itxaropen gabe igo dio kartelak. Ilara itxaron gabe igotzeko adierazi nahi zuten, baina bertan egon zen lagun batek esan zidan ikusi dutela euskaldun guztiak oso kopetilon. Bai, bai, Igo ziren itxaropenik gabe. bai. Beraz, bakizue, BBK Live, zuzendu hau, txalo bero bat, guri, beregi. Egon zara inoiz, holtza bainien, BBK Liven, Ni ez, zu bai. mereziko zenuen. Bai. Abeslari trebea zaralako. Eta abestuko Erakutsi. nuke, ni luzeko esku, atxeben hartu Ez da entzuten. ezazu, esku honetan dago zure. Zerrik asko, BBK Live! Horaintxe galdu dute itxaropena hauek, bai? Ni luzeko eskua. Oso ondo. Begira zer diguten, Gure Bai, lehiakidek, gogoz dauz. Etorri gara ba, Naroa Iara, berritugu puntuak, berritugu komodinak, hori guztiak, esaldiarekin batera, Naroa Iara, hause zuen esaldia, hause zuen eskua. Kusitxura, eta esgaitezen. Afrika bibangek esana, bide batez. Lehenbiziko galdera, zenbat urterekin hiltzen Jules Verne, idazle frantsesa, 72, 75, 77, 81 urterekin. 72. 72, ez da zuzena errebotea. 77. Hori bai. Oso ondo, 20 Zuetako puntu puntuak. bigarrenean erantzun da. Eta abokala. Naroa Iara, berriz ere zuekin, bigarren galdera. Zein websaitetako fotograma da hau? Zure txanda da, pikuak, beita edo nomofobikak. Nomofobikak. Nomofobikak, errebotea. Pikuak. Pikuak, oso fin, bikote.
Bokala. Gogoratu, enuntziatua, Afrika Big Bangek esana daukagu hemen ezkutatuta. Naroa Aiara. Hirugarrena zuentzat. Justu txalokazio hartutenean. Zein musika talderen abestia da? Eider, Isa Sakara, STR, edo Kainakai? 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 Ez? Errebotea? STR. STR? Hirugarren ez zuzen! Oso ondo, bikote! Eta publikoari doarra, urrengoan, txaloka, rentxeago hasiko bagina. Fenomeno. Askatu nahi duzue? Ez dakigu. Ez. Beraz ez. Jarraitu egingo dugu, Naroa Aiara. Zein da Izaro Andres abeslariaren bigarren abizena? Gisasola, Zelai eta Urrutia edo Artetxe? Bai. Bai. Urrutia? Urrutia? Errebotea? Gisasola. Gisasola? Bigarren errebotea? Artetxe? Artetxe? Ba ez, bezarka bat Izarori. Izaro Andres Zelaietari. Punturik ez? Baina, zeo zer. Izkiak bai, Bai, ondo argituta izkiak dago, bai. Naroa Aiara, segi dezagun. Nola jarraitzen du abestiak? Mozkortzeko ez egin zalantzan, aiai badator. Nola jarraitzen du? Gaueko arrantza, biharko resaka, badut esperantza, badator nigana. Gaueko arrantza. Gaueko arrantza? Aiai badator, gaueko arrantza. Zuzen! Oso ondo! Oso ondo! Erixe, untzazalea Oso orduan, ondo! Fenomeno. Eta... Erdi argituta dau gau esaldia dagoeneko? Ez. Zurrumurruak, askatu nahi duzue? Ez. Aurrera ingo dugu orduan. Zein fruitu da? Guayaba, pitaia, litxia edo kumkuata? Kumkuata. Kumkuata da? Ez da. Errebotea? Guayaba. Guayaba? Hori bai. Guayaba. Te, agertu zaigu. Afrika Big Bangen esaldi bat. Ezkutuan daukagu. Hola, Ziruri, komodina jokoan. Askatu nahi duzue? Ez teko guargi. Ba... Naroa Aiara. Nola esaten da apurtu, nabarni zen, trankitu, trauskitu, troskitu edo trankatu? Trankatu. Trankatu. Errebotea. Trauskitu. Oso fin errebotean, Hola, Ziruri puntua pilatu. Eta, komodina oraingoen bai, akaso? Saiatu nahi duzue? Ez dakigu Ez. ez. Naroa Aiara, beste aukera bat? Zenbat anaiarreba izan zituen Jane Austen idazle britainiarrak? 5, 6, 7 edo 8? Bota. Zazpi. Zazpi. Zuzen! Ondo! Be horrekin, Puntuak bai, esaldi askatuz gero, komodina ere bai. irakurtzen hasi zer. Bai bikote? Segi. Segi? Ba, segi! Urrengo galdera! Ondarraz beteta nago, nomait txukundu beharra, goitik behera guztia. Nola jarraitzen du kantuak? Euriaren errua da, aldatu beharra daukat, errua euriak dauka, orain aldatu beharra. Ez dakit nungera da, no? Ni ez da. Errua euriak dauka zangot. Esan. Errua euriak dauka. Errua euriak dauka. Ez da zuzena errebotea. Orain aldatu beharra. Orain aldatu beharra. Bigarren errebotea. Euriaren errua. Euriaren errua da. Egerixe. Guztia uriaren errua da, aizeak erakusten du bere. Eta ikerrek jarraituko zuken abestu guztia, bukatu Zorotan arte, bere gure bihotzean betiko. Egerixe. Oso ondo. Oso aukera interesgarria orain. Bai. Askatu nahi duzu esaldia? Bai. Ia ba. Japonian Bizkaia irratia entzun nuen euskara ez galtzeko. Zuzena da? Oatxa. Haupa Iker! Garazia oso ondo, komodina! Oso ona! Komodina banatu dugu oso ondo. Errebot asko
askorik ez da iritsi, baina iritsitakoan oso ondo aprobetxatuta, osatu eta komodin eurentzat. Erditik, bigarren eskua Olatziruri zeuentzat, eta honela dino, bigarren esku honek. Andoni Egainak onintzen beitari buruz. Piztu dira lehenengo ikurrak eta galdera. Nola esaten da bultzegin arratian? Zategin, kin egin, but egiten, dra egin. Zategin. Zategin. Ez da zuzena? Iker Garazi? Dra egin. Dra egin. Ez, Naroa Aiara? But egiten. But egiten. Hau, kin egin. Punturik ez? Punturik ez, baina Egizkia. jarraituko dugu Olatziruri eta zein bikote ari da abesten. Wow. Jupa, Gari eta Imanol, Izzer eta Labier, Gari eta Iñaki, Izzer eta Iñaki. Izer eta Iñaki? Izzer eta Iñaki. Iker Olatz, Iker Garazi, parkatu. Gari eta Iñaki. Gari eta Iñaki. Bai, oso ondo! Con eso se ve. Oso ondo! Batoz, bueno, ikur bakarra ez da? Bai. Zema liburu idatzi zituen Johann Wolfgang von Goethe idazle alemanak. 501, 551, 601, 651. Bosteunda berrogeta maika. Ez da zuzena. 601. 601. Ez da zuzena. Bosteunda bat. 501. Ai, ez da Ezpa. zuzena. Ba, 651. emme bat agertu da, sikiera. Argiztatu da beste ikur bat, eta zein hiri da? Paris, Barcelona, Madrid, Berlin, Paris. Paris. Osondo! Zeta Andoni zuentzat. Egainak onintzen beitari buruz. Jarraituko dugu? Bai. Beste galdera bat. Zer esan nahi du portugesezko goleiro hitzak? Futbol jokalaria, aurrelaria, golegilea, atezaina. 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 Oso ondo, zuzena. Zelan da? Nik enekien, guleru! Goleiro! Guleru da. Eta atea zaindu bai, baina esaldia gaskatu. Ez dakigu. Dakigu, bai jarraitu egingo dugu. Argiztatu da beste bat eta zein markaren ikurra da hau? Lenovo, Lexus, Levi's, Lotus. Kotxe bat, Eta zer da kotxe? Bai. Uste bai. Lexus. Da kotxe bat, Bai, Beste die... Sus. Eta K bat. Andoni Egainak onintzen beitari buruz. Askatuko dugu? Olatziruri, guaztan aurrera. Erra, Queen, nola besten zuen? Don't stop me now. Eganek. Ez geldi hor, ez mugitu, gelditu hor, ez geldi orain. Ez, bai, gelditu hor? Ez dakit. Gelditu hor. Ez geldi orain. Ez geldi orain, Iker Garazi, musikaldanak baiet! Oso ondo! Haze bi bibote, Fredi eta Zaldiaz. Bibote beroak, biak ere. Iker eta Garazi, argitu beste bat eta ez dakitza askatzeko aukera dukazuen, ez? Ez. Bueno, bolatz, iruri, zauekin jarraituko dugu, argitu da hori eta galdera. Amaia, maite mindua. Amaia norekin dago maite mindua? Jonekin, Julenekin, Asierrekin, Jokinekin. Jonekin. Amaia! Amaia, Ea? jonekin maite mindua. Wow. Jonekin. Jonekin maite Jonekin. mindua. Oso ondo? Hori abestian, Ese badera gertu da.
Hola, Txiruri? Horrendik ez, Ez. Beste galdera bat? Zein da argazkiko kazetaria? Olatz Foruria, Jerai Diaz, Amaia Kaiero, Nerea Reparaz. Bai, venga, ba. Nerea reparaz. Nerea Reparaz. Bai, oso ondo. Esango nuke, R hauekin, Hori ez da gizar da. lehen ere argixia martzuten eta... Ah, bale. Bale, uste baietz. Askatu egingo dugu, saiatuko Vale. gara. Bertxotan, todoterrenoa da edozein lekutan berea emango du. Hostia, karo. Zuzena da? Zondo! Bai! Komo ginen eskak, oso ondo. Eta dagoeneko, Iker eta Garazik, komodin baten jabe, bigarrenak kalterik eluke egingo, ezta? Saiatuko gara. Hartuko genuke, ezta? Ba, hoxe zuen eskua. Eta enuntziatua Unai Elorriagak esana. Ea ba. Zein telesail hasten zen horrela? Ze telesail, bi eta bat, Martin, Goenkale edo Guazemank. Bi eta bat. Zeren Bi eta bat. Ez di... Jopa! Ez dira! Sextura! Irizan! Oso ondo, Aupa! Ikusita bai? Ez. Ez, entzun da bakarrik, ez da? entzun da, Hori da, Nik kantu bai. entzun eta listo. Nik ikusita. Ea ba, Oso gustara gainera. ikus ezagun urrengo ikurra. Bueno, ikur sorta. Zenbat disko argitaratu zituen Mikel Laboak, 13, 14, 15 edo 16? 14. 14. Ez? 15. 15. Ez da ere? 13. Ez toka 13? Ez 16? Trampatxoa zen hori. Alere, ene hori, agertu zaigu, punturik ez. Garazi aurrera. Zer falta da Iruñeko armarrian? Koroa, ezpata, zuaitza, edo hitz bat. Koroa. Iruñarrak Zule alabek, Oso ondo. Oso ondo. Ezpa. Eta hortxe behizkiak, Unai Elorriagak esana, Aurrera ingo dugu? Bai. Zenba? Nola egiten du apoak? Bai. Klik, klok, kroa, kroa, kua, kua, edo klok, klok. Klik klok. Klik, klok. Bai. Oso ondo. Alabak izatearen... Bai, Alde ona. Abestiren bat edo. Puinak eta... Ipuinak eta. Ipuinak. Oso ondo. Grazi. Aurrera, noski? Beste ikur bat. Nola jarraitzen du abestiak? Altxa besoak gora, eta zu galdu denbora, aktorka bat gozatzera. Goazen, denok dantzatzera, oraintxe daukazu aukera, oso dantzariak gera, mugi ipurdia bera. Mugi ipurdia bera. Mugi ipurdia bera. Eta txarra baina ez da zuzena. Goazen denok dantzatzera. Goazen denok dantzatzera. Ea? Oraintxe daukazu aukera. Oraintxe daukazu aukera. Oraintxe daukazu aukera, Hori bai. Rumba pixka bat nien Oso ondo. Sí, horrela bai, rumba erritmoan induzketak egitea. Ez dakitan gerarik hartu jo zuen, Olatz, Iruri esaldiari. Baterez, Iker Garazi, zuekin aurrera orduan. Nor da, argazkiko aktorea, Keira Knightley, Natalie Portman, Amy Adams edo Iman McKee. Kira Nigli. Keira Knightley, bai horixe. Zoragarria. Bai. Zeta! Unai Elorriagak esana, eskerrik asko zuri, Unai Elorriaga. Unai Elorriaga nire idazle favorituenetako bat Begira. mundu mundialean. Aurrera? Bai. Zein da Italian zorte txarraren eguna? Asteartea 13, asteartea 14, ostirala 17 edo ostirala 18. Ideiarik ez. Ez dago aukeren artean. 17. Ostirala 17. Ostirala 17. Eta Vale. asmatu, zorte ona, begira. Ondo. Paradogikoki. Ederki. Te. Eta te, eta te. Ez. Ez. Zango. Bat ere. Ea ba. Non atera da argazkia Donostian, Irunen, Hondarribian edo Hendaian?
Irunen. Irunen? Ez. Endaie. Endaian? Ez da ere, bigarren errebotea. Hondarribin. Bat ere ez? Donostian? Ia ba, zinbestean, Iker Garazi, entzun arretaz. Nola esaten da guztiz behartxua markinan? Gozekila, asekila, berkila edo lorkila? Berkila edo lorkila. Berkila. Ez da zuzena errebotea. Asekila. Asekila? Ez da ere? Gozekila. Gozekila... Osondo. Hori bai. Askatu nahi duzu esalia? Zesan ote du, Unai Elorriagak? Puntuak lortzen ari zarete, Aurrera ingo dugu? Bai. Iker Garazi, zuentzako galdera. Zein musika talde da entzun dugun hau? Brigade Loko, Roten Amairu, Azken Sustraiak, edo Kaleko Urdangak. Brigaderoko? Brigade Loko? Ez? Kaleko Urdangak. Kaleko Urdangak. Hori bai, haupa Kaleko! Naroa, Aiara, azken aukera, esku askatu nahi duzue? Askatu, ez dago besterik? Saiatu behintzat. Bale, baina bigarrena. Egitzu bat ez dakigu. Probatzea libre da, Azken aukera da, kale da bale. Inkesta gaua ez da. Ia ba, bota. Ez du inkesta gaua zenbat luza daitekeen eguna beti iristen da. Inkesta, Edo akaso... Gaina bai bat zegoen. Bai. Ez da ba... Ez da ba... Importa izango. Ez da importa. Beste guztia. Lastima. Ez dugu komoden joanatu. Esku honekin. Momentuz markagailuak ari da, no? Konola egitugu 280 puntu. Azpeitia eta Bilabonan. Iurreta garaien 700 eta komodina. Iruñean 560 eta komodina. Zein da zuzenaren txanda? Dakizuen moduan markagailuak iraul daitezke. Eta adi taldekide batzuk kanporatu egingo ditugulako, proba hau eta gero. 11 kontzeptu erakutsiko dizkizuegu, zuek zuzenak zeintzuk diren, asmatu beharko duzue, 8 zuzenak dira, 3 okerrak. Oso garantzizkoak, komodinak, badituzue batzuk, erabili. Txarto erantzuten duen bikote errondatik kanpo geratuko da. Hasiko gara, Naroa, Aiara? Lehenengo taula. Euriarekin zerikusia dute, Ateri, Trust, Donario, Erauntxia, Kabukia, Kapusaia, Lantzurda, Zapurra, Pesia, Potxingoa, Uarra. Ateri. Ateri. Olatziruri. Potxingoa. Potxingoa. Iker Garazi. Kapusaia. Kapusaia. Euritik da besteko jantzia, oso No. Naro Aiara. Lantzurda. Lantzurda. Tanta txikitan erortzen den euria hain zuzen. Olatziruri. Erauntxia. Erauntxia. Ondo? Iker Garazi. Bueno, zeki. Bai, bota. Komodina. Komodin erabiliko dugu. Bai. Zalantzekin hasi gara, 3 zuzenak dira, 3 okerrak dira, eta komodinak aukera zuzena. Zuzenetako bat erakutsiko digu. Uarra. Euri erauntxia iparraldean. Komodina galdu duzue, Iker Garazi baina bizirik, jarraituko dugu. Naroa, Aiara. Bi zuzen, oraindik. Kabukia. Kabukia. Kabukia Japoniako antzerki mota bat baita. Euriarekin zer ikusirik ez? Olatz, 3, bi zuzen, 2 oker.
Zapurra. Zapurra. Zapurra maskaradetako pertsonaia baita. Asmatu egin beharko genuke. Donario. Donario. Zuzena da. Oso ondo. Eta bi aukera. Planto egiteko aukera, beste bi taldeak errondazkanpo daudelako, edo taula osatzen dugu, eta puntuak eskuratu. Planto. Planto? Ba, planto. Bairro eta barpuntu zentzat. Arriskatu gabe. Bigarren taula, olatz iruri, eta arraimotak dira. Berdela, liba, xabiroia, karraskila, dontzella, zitoria, eskailua, loina, mazpila, oilarra, txipa. Olatz iruri. Berdela. Berdela. Iker Garazi. Oilarra. Oilarra. Oso ondo. Naro Baiara. Xabiroia. Xabiroia. Kontuz, Xabiroiekin. Olatz iruri. Eskailua. Eskailua. Europa eta Asian bizi den arraintxoa hain zuzen. Carraskilla. Iker eta Garazi. Carraskilla. Karraskila. Zuaiska bat baita karraskila. Errondan kanpoan geratuko zarete. Eta neskak. Dontzeia. Dontzella. Bai. Arrain teleosteo ezpain mamitsua hain zuzen. Olatz iruri. Iru zuzen. Loina. Loina. Osondo. Ibaiko arraina. Naro eta Iara. Bita bi. Liba. Liba. Bai. Oso ondo. Komodina. Komodina erabiliko dugu, olatz eta iruri. Komodinarekin zuzen bat agertuko zaigu. Txipa. Zoragarri, egon da berroita mar puntu zuentzat. Egon da berroita mar puntu. Komodinaren arrantzia. Hori da aukera zuzen guztiak agortu zizkigulako. Ederto, ederto erabilita. Hirugarren errondara goaz, Iker Garazi, eta Brasilgo estatuak dira. Bahia, Sao Paulo, Mato Grosso, Paraná, Artigas, Apure, Santa Catarina, Guanacaste, Acre, Río de Janeiro, Roraima. Río de Janeiro. Rio de Janeiro. Correcto, positivo. Bueno, hori aldiro zute egingo. Bai, egin. Bai, ara. Sao Paulo. Beleza. Maravilla. Bai, uste. Olatz iruri. Bahia. Bahia, Brasilgo estatua. Osondo. Perfecto. Agortzen ari zaizida. Iker eta Garazi. Acre. Acre. Bai, eta mendebaldean dago. Ondo. Naro Baiara. Santa Catarina. Santa Catarina. Oaldean. Oso ondo. Olatz iruri. Paraná. Paraná. Oso ondo. Iker Garazi. Mato Grosso. Bai, esan, Iker, bai. Mato Grosso. Mato Grosso. Ondo, Iker. Oso ondo. Kutsatu egin da. Naro Baiara. Esan Guanacaste. Zuzen bakarra daukagu, hau da. Costa Ricako provintzia baita. Guanacaste. Olatz iruri. Artigas. Artigas. Ba, Iker Garazi. Uruguain dago Artigas. Roraima. Bai, ondo! Zuzena eta puntu guztiak zuentzat. Markagailuak honela geratu dira, 280 puntu. Naroak eta Iarak, 850 puntu. Olatzak eta irurik, 780 puntu. Ikerrak eta Garazi. Naro eta Iara, hirugarren saioan, hauxe azkena, gure klasekide eta lagunak, pozik zaudete dena den? Bai, oso gustoa. Ez dakit helburuak denak ondo finkatuta ekarri ote ditugun, dirurik ez dugu irabazi. Ez. Baina, zer irabazi dugu?
Esperientzia. Laguna, kondo pasa, bai, ez da? Eta bueltatzeko aukera, noiz, bai? Hori da. Ateak zabalik, noski? Bai. Plazer bat, Eskerrik asko! Segi horretxe, mila esker! Suerte. Iritsi gara, buruz burukora, samba erritmoan, Olatz Iruri. Bai. Ondo? Bai, bai. Oso ondo. Iker eta Garazi, Iker, Brasildartasuna apur bat kutsatuta ere, bai? Bai. Go, ukizkero, bai, ja, dantzan. Dantzarako gogoz, ondo. Badakizu hemen orain, sokatiran, puntuak ez, dantzan denbora jarriko dugula, badakizue, zuzen eta alik eta bizkorren erantzun. Mesedez, sokak, erdialdean hor markatxo bat izango du, markatxo hori erantzuten ari den bikotearen norabiderantz joango da, zuen mugetara helduko balitz, akabo hortxe jolasa. Iker Garazi, zuek sailkatu zarete atzetik, beraz, lehenbiziko galdera zuei eginda, dena ulertuta, ja ba, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zein lurraldetakoa da Samertolameu trainerua? Gipuzkoa. Ez, Galizia. Zer ateratzeko esaten dugu patata? Argazkia. Sondo. Zein musika talderena da Sweet Home Alabama abestia? Paso. Lynyrd Skynyrd. Maiatzeko zein egunetan ospatzen da San Isidro eguna? 13. Maiatzak 15. Zein urtetan sortu zen Gaztezulo edabidea? 2015. 89an. Esaera zaharraren arabera kalean uso etxean? 8. Sondo. Zein arte esparrutan gailendu zen Gustav Klimt? Pintura. Pinturan zuzen. Zenbat izki ditu Arrigorriaga hitzak? 6. 12. Zein herrialdetako hiriburua da Tirana? Lituania. Albania. Nola esaten zaio goitik grabatutako planoari? Aereoa. Aereoa ez, zenitala. Zenbat kilometro ditu Hendaiako hondartzak? 5. 3. Marrazki bizidunetan nor da berdez janzten den hirukia? Teresa. Helene, zenbat izetara zabaltzen dira berriak? 4. 4, zuzen. Zein urtek izan zuen azkeneko otsailaren 29. 2020ak. 2020, zuzen. Zein urtetan izango da berriz otsailak 29? 2004. 2024, osondo. Zein frutak ematen dio izena Olaia Intziarteren abesti bati? Laranjak. Gereziak. Zenbat jokalarik osatzen dute areto futboleko talde bat? 5, zuzen. Zein da musakaren osagai nagusia? Paso. Alberginia. Zenbat kolore ditu Botsuanako banderak? 3. 3, zuzen. Zein da Isabel Allende idazlearen jaioterria? Venezuela. Chile. Zein kiroletan lehiatzen da Pau Etxaniz? Saskibaloia. Piraguismoan, zenbat da 240 ken 70 gehi 18? 188. Zuzen. Zenbat geldialdi egiten ditu trenak Zarautzik Amarara? 8. 6. Japoniako zein hiritan jaio zen Yoko Ono? Tokion. Tokion, zuzen. Zenbat urte zituen Xabier Letek zendu zenean? 60. 76. Zein herritan jaio zen Txirrita bertsolaria? Paso. Hernanin. Zenbat zifra ditu nan zenbakiak Hego Euskal Herrian? 8. 8, zuzen. Nongo erregea da Abdala bigarrena? Turkiakoa. Jordaniakoa. Zein hiritan dago Txagorritxu erietxea? Gasteizen. Gasteizen, zuzen. Donostiako musika 15aldiko zenbagarren edizioa egin da urten? 40. 84. Zein kolorerekin lotzen da marrubizko txiklea? Gorria. Zuzen. Upa! Greziar mitologian nor zen itsasoaren jainkoa? Poseidon. Zuzen. Zein kolore du Sabino Aranaren ikurrinaren gurutzeak? Txuria. Txuria, zuzen. Zein izan da izenik luzena duen Gipuzkoako herria? Hondarribi. Lehintz Gatzaga, amaitu esaera zarrau, mando merkea nagusiaren? Etxea. Nekea. Zein algarekin biltzen da sushia? Paso. Noriarekin. Zein festa ospatzen dituzte uztailean errenterian? Ez dakit, ez. Paso. Madalenak, gorputzeko zein lotailu dira erresistenteen? Ai, iritsi da! Ai, xokatira estua. Ukitu egin dugu alde bat gero bestie, aratan ebili gara, baina neskak zeuenera iritsi da Olatz Iruri. Hala ere, ondo, sesaio on eginda. Xokatiran zer? Estres. Bai, ez da? Estres apur bat bai. Denona! Baina Neskak. polita, Bai, ondo. Segun zaino gongo urrengo miluzen, beteren noen lekuan itxarongo zaituztegu ganera. Eskerrik asko, urrengo arte. Fabikote, esker. Eta iritsi gara, finalean dira, Iker eta Garazi. Majo sufrituta,
Bai, hoxe. Bai, bai. Estu ginen, larri ginen. Pentsa Sokatiran, baino gehiago, zuek, bai, bai. arerioak gu. Baita gure publiko zoragarria ere, tensioa, Aupa! Euskal Abentura bertxoa elekutako lagunak, egon daizela. Ega, ondo. Iker eta Garazi ondo sufrituta baina iritsi zarete azken txamponetara. Intzata xuar etzien pozik, ezta? Pozik. Egongo dira, Bai, bai, egongo bai, dira. bai. Ondo. Bai, Pozik, eta ezakit gogoan izango duten, jokoan zenbat diru daukagun. Ari danok. Erne, zuek eta etxekoak. Gaur, zakuan, jokoan, 20.800 euro! Horretarako, bi pauso osatu beharko dituzue ondo, gure 11koa zuzen erantzun, eta gero urrezko galdera. Hain zuzen be, 11 kontzeptua ertuko dira, eta eremu zuzenan jarri beharko dituzue bai ala ez, gure galderaren arabera, bai ala ez erantzun. Badakizue egiaztatzeko, erantzunak egiaztatzeko aukera izango duzuela, 3 egiaztatu ahal izango dugu, azken 10 segunduetan izan ezik, geuk ere jakin nahi digulako eta misterio hori utzi nahi digulako azkaneraino, eta gero urrezko galderaren erantzun zuzen ere beharko genuke zaku hori eramateko. Animo ikote? Iker eta Garazi, prest gaude, arnasa sakon hartu, eta egingo dugun galdera, 11koaren aurretik, hauxe, hauetako zeintzuk herrik irabazi dute noizbait gizonezkoen Kontxako bandera. Denpora. Sestao. Bai. Santurtzi. Lekeitio. Zumaia. Bai. Pasaidon Ibane. Boiro. Astillero. Portugalete. Bai. Bai. Hondarribia. Bai, bai, bai. Mutriku. Bai. Lasarte. Bueno, Igual bai. Egiaztatu egingo dugu. Eta bostakatx. Aldaketak egiteko aukera, 72 segundo. Hauetako zein herrik irabazi du noizbait gizonezkoen Kontxako bandera? Egiaztatzen ari gara aldaketa horiek zuzenak diren edo ez? 4 akats. Hala. Hobeto dugu zerbait. Hola? Kontzuk bai? Zekit. 6 akats. Atzera, pues lehen bezala. Egiaztatze gehiagorik ez daukagu. Hola, ez? Hola? Lasarte, mutuko? Bai. Hola? Hola, zegoen lehen Laurekin nik uste, Azken Ezin da egiaztatzen. segundoak. Laurekin ongo. Denbora. Ez dakit, ez nolotzi egon. Urrezko galdera. Iker eta Garazi. Zeintzuk dira gaur egun herriko armarrian trainerua duten bi herriak? Denbora. Hauetatik zeintzuk dira gaur egun herriko armarrian trainerua duten bi herriak? Erantzun azkar? Azkar, bale, barka. Pasean Ibane... Azken segundoak? Hondarribi. Denbora. Barri ginen? Ez dugu kontuan hartu, demora. Zemoz? Buf, ez gara itxesertzekoak. Ez. Estropadetan murgilduta danok, buru belarri. Aita bai hitzen da beti ikusten. Emozio indartsuak bizi, Barri. Aita bai. Aita zalea da bai, jakinen zuen. Etxetik bultzak hariko da, kaso? Ja, ba. Hariko da, espero. Portugaleta eta Mutrikuk ez dutela Kontxako banderarik irabazi. Esan diguzue. Zuzena da? Hondarribiak eta Lasartek, bai. Bai?
Hondarribiak 14 irabazi ditu, Lasartek 2. Pasai Donibane, zuzena da? 10 aldiz, hain zuzen. Santurtzik, Kontxako bandera, irabazi duela, esan dugu, gizonezkoi buruz ari gara. Zuzena da? Kontxako 4 bandera ditu Santurtzik. Astillerok badauka? Bai horixe, Garaile Kantabriarrak. Zumaia, Ztiegu jarri, Telmo Deunari, Kontxako banderarik, zuzena da? Lastima! Bueno, Zakua irabazteko aukerarik ez, baina 1000 euro eskuratzeko aukera urrezko galderarekin. Zeintzuk dira gaur egun herriko armarrian trainerua duten bi herriak? Pasai Donibane eta Hondarribia jarri ditugu. Bai?